Carmelo Barrio Popularra izango da Bazordeko presidentea, Epsilon eta Iriko proiektuei emandako diru laguntza publikoen erantzukizun politikoa argitzeko ikerketan. Lehen bilera apirilaren amabostean izango da, eta orduan zehaztuko du batzordeak, nortzuk deituko dituen deklaratzera eta ze egutegi izango duen. Epsilon eta iriko proiektuek ia irurogoi milioi euroko diru laguntzak jaso zituzten erakundeen eskutik. Epsilon proiektuak berrogoi milioi euro jaso zituen bat formularako euskal kotxea egitea zen asmoa. Gurutza horretatik, amasei milioi estatuak ipini zuen, Rodríguez Zapatero presidente zela, beste hogeita lau milioi, eusko jolaritzak eta arabako diputazioak. Iriko berriz, iribarnean ibiltzeko kotxe elektrikoaren proiektua izan zen. Prototipo egin zen eta Bruselara ere eraman zen egindako autoa, Europako aginteriak ezagutu zezaten. Iriko proiektuan zapateroren gobernuak ia amabos milioi euro ipini zituen, eta eusko jolaritzak ibarretxe zela beste iru milioi. Carmelo Barrio ikerketa batzordeko presidenteak esan du, asmoa batzordeak txosten alden baile amaitzea dela. EH Bildu berriz ez da batzordeko maian egongo, hori salatu du eta gardentasuna eskatu du.